Zuberoako ikastolek Eguberrira begirako kanpaina hasi berri dute, ikaskoli saskien saltzea. 20. deia egiten dute Soita eta Alozeko ikastolen alde egiteko. Beraz, aurten 20. urtebetetzea dugu, guretzat data importante bada. Hasi zen txarri batean ikastola eraikitzeko eta emeki baliatzen dugu ikastolaren ibilmoldea segurtatzeko, zeren ikastolentzat sos iturri nagusienetarikoa bilakatu da ikaskoli kanpaina. Dinamika handi bat ekartzen du, betidanik izan da implikazio handia burrasoen gandik ikastoletan, eta beharrez, zeren eta hemen espaitugu babes ofizialik, Euskarrentzat, beraz beharrezkoa da, denen implikazioa beharrezkoa dela. Jakin behar da, antolatzen ditugun salmentak eta animazioari esker irabazten dugula gure sos iturrien erdia, beraz zinez garrantzitsuak direla. Azken urteetan, arrakasta handia lortu dute, Euskal Herrian 2.200 saski banaturik. Eta zifra hori hobetu nahi lukete aurten. 3 saski aukera daitezke, prezio ezberdinetan. Beraz, 3 saski mota, produktu ezberdinekin, gasna badugu, eta gero gauza ezberdinak, izan pastak, izan biskotxak, izan xerriki, izan tixana, esti, beraz hainbat gauza. Joan den urtetik eta urten segitu dugu, beraz badugu haragirik gabeko saski bat. Eta Xiberoko ikastolek 50 urte bete berritan, etorkizunari ere beha dira, 106 ikaslerekin orotara. Gure bi ikastolen garatzea, albezain ikasle ukaitea gure bi ikastoletan, Euskara sustengatzeko, hezkuntzaren erabilpena garatzeko, biztan dena, Xiberoan. Baitakigu maleruski gaur egun familien transmisioa galtzen ari dela, eta beraz ikastolak beharrezkoak direla gure lujaldean, Euskara sustengatzeko eta garatzeko. Lagundu nahi izatekotan, ikaskoli.eus webunean egin daitezke eskaerak.